Egunon eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan, Elisa Arretxea elkarrizketatuko dugu. Bera, anaitasuna Eskubaloi taldeko fisioterapeuta da eta bere lan ibilbideari buruz hitz egingo digu. Baina lehenbizi, ikus ditzagun efemerideak. Eta orain, ikus ditzagun egunkarien azalak.
Bueno, egunon Elisa eta ongi etorri Xaloa Telebistara. Egunon. Lehenbiziko eta behin eskatu behar datzut zure burue aurkeztia. Nor dugu Elisa Arretxea? Bale, ni Elisa Arretxea naiz, baina bueno, Eli deitzea gustatzen zait. Kirol munduko fisioa naiz, eta ere bai nire konsulta propioa badut. Eta bueno, eskubaloian nahitu nintzen, duela urte honitz, eta orain, pues, bueno, pixket fisio mundu biltzen naiz. Erran daiteke gelditik egoten ez den pertsona bat zarela, ez? Hoiz, eta bera. Martxa gustatzen zait. Hoi da, hoi hona da. Arras. Bueno, fisioterapiara iritsi aitzinetik, erran behar dugu ez, beti erraten dugu gorputza jentzun behar zaiola, kasuin behar zaiola, eta zuk, mezu beresi bat jaso zenuen zure gorputzan gandik, ez? Bai, 16 urtekin, belaunen min hartu nuen, aintzineko lotailoa hautsuin nuen, belauneko lesiorik larriena izan da, da. Eta orduen erabaki nuen, errekuperaketa gogor bat gero, erabaki nuen fisio izan nahi nuela. Ze, bueno, ikusi nuen, eskuekin eta hola sendatzen altzela jendiai eta laguntzen altzaiela, eta orduen hori erabaki nuen fisio izateari. Erran duzu urte gogorra izan zela, ez, rekuperatzeko luze egiten den urte bat, ez? Eta lesio horren ondotik zure barnean ze sentitu zinuen? Izan nuenean lesio hori edo no ezertzen duzu? Bai, lesioa izan zen nuenean. Bueno, lesio nahiko larria da, eta hartzen duzu nien mine, min gogorra sentitzen duzu. Eta, bueno, gero zuk erran duzunez, azkenean errekuperaketa luze bat da, eta behar duzu denbora, ongi esendatzeko, indar hartzeko, eta hoi. Ni justo nintzen bigarren batxillerren, eta ordeneko urte gogorra izan zen, ze, klaro, ikasi barra nuen gehiago, gero unibertsitatera gateko, eta fisioko unibertsitatean sartzeko nota nahiko alto dago, eta orde, neko gogorra izan zen. Gero, Torrelavegara nintzen ikastera, fisio, eta eskubaloia hasi berriro baino lehen, apuntatu nintzen gimnasio batera, gehiago indartzeko, eta gero ja voltatu nintzen. Orduen, kasik urte bat egon nintzen errekuperaketa egiten. Orduen, unibertsitatean hasi zinelaik, oineken ez zinen guztiz errekuperatua? Ez, hoixen. Bai, ni operatu nintzen abenduen, eta unibertsitatean irailan hasi nintzen, orduen, atzilabete hola, eta bada jendia lehenago hasten dela, baina nik erabaki nuen pixket esperatzea, ze azkenean hobeago da, belaunen dako, urte bat esperatzen baduzu. Lotalioen dako hobeago da. Orduan, barnetik ja bazenuen zerbait egatentzuna itxoin. Bai, ez dakit. Ze orden ez nekien esperatu barra zela, ze orain badire ikasketa batzuk erten duten, esperatu barra duzule 12 hilabete ongi sendatzeko. Lotailoa ongi sendatzeko, biologikoki hola da. Orduen, baina orden ez nekien, hasik ez dakit. Barneko gauz izan zen. Zerbait, intuizioa bazenuen. Bai. Bueno, eta hoi ezin da ikasi, intuizioa edo badago edo ez dago. El destino, ez? Hoi da. Gero, kirolaria izateak badu edo jokatu izanak ematen dizu abantaila fisioterapeuta bezala? Bai. Nik uste mentalki gehiago. Adibidez, horreni anaitan nago fisio bezala, eta nire kirolariarei eulertzen diet. Min hartzen dutelaik, ez dute entrenamendutik atra nahi, eta azkenean ni jokalari izan naiz, eta ni izan naiz la peor paziente. Orduen, bai. Orduan, lesionatzen zaizunean nonbait, zuk ja badakizu bizi izan duzulako, gutxi gora beraz ze sensazio dituen. Bai, eta saiatzen naiz hortan laguntzen ere bai. Zer nik uste horrek laguntzen datzu pixketa empatizatzera gehiago, eta bere buruten sartzen zara, eta orduan pensatzen duzu, ni ere horrelako aipasteko zaizkit. Ja, eta ez dela bakarrik eskuekin sendatzea, baizik eta lasaitasuna eman, gorputz guzi azkenean, akonpainatzea. Goi mailako kirolaz hitz egiten dugunean, ze ikusten du ikusleak eta ze ezkutatzen da atzean? Ikusleak ikusten duena da, emaitzak. Partidotara gaten dire, eta batzuten igual pensatzen aldute, ze gaizki jokatu duten, baina igual beraiek ez dakite, igual fulanito dagoela min hartue, edo egon dela entrenatu gabe, eta horrek egiten duena da, igual gero partidotan ez duela ongi jokatzen. Gero, partido, astean zehar, hau nintzen entrenatzen dugu, orden horrek ere,
horrek ere ikusleak ez du ikusten. Orden, badirik gauza honitz eta gero ere bai, pues igual el entrenamiento invisible deitzen dena ez, gure arloa edo nutrizioko arloa, edo deskansatzeko arloa ere bai, azkenean rekuperatzeko arlo hoi ez dena ikusten. Baina nik uste azkenean, pues aste guztiko, edo, bueno, eta pretemporadako ere bai lan guzi hoi ez dela kusten partido batean. Bakarrik jendeak usten da, jolin, pues, orain jendeak erten daku, jolin, pues, igual aurten goitituko zate berriz ere asobalera, eta, bueno, piano, oza... Ojalá, ez? Ojalá, baina lan honiz bada horren atzetik. Eta azkenean jokalariek ere egunero ez dute egun berdine, ez? Pentsatzen dut, guk lanera etortzeko... Eta badire jokalari batzuk lan egiten dutela, ikasten dutela, eta horrek ere egiten du honitz. Bai, fizikoki eta mentalki. Bai. Erran duguna ez, kirolari profesional batek entrenatzen du, jana eta atsedena ere garrantzitsuek dire, baino zer dago egitan partido hortako minutu horien atzean? Partido batean, dauden minutuak, hori dire ikusten ditugunak, horratzean dagona, zer da, lan handia pentsatzen dut, ez? Eta ez bakarrik kirolariarena? Bai, azkenean denen lana da, jokalariena eta staff teknikoen lana. Azkenean entrenatzaileak egunero bideoak prestatzen dute, prestatzaile fizikoak fizikoki ongi egoteko prestatzen dizkie ariketak, guk ere bai prebentzioko lanak ere egiten ditugu, masajiak, azkenean da denen da lan bat, hola denen arteko lan bat. Eta adibidez, aipatu duzu staff teknikoa, zenbat pertsona zarete gutxi goiti behiti? Honitz gara, baten dugu borsa. Ez, gaude entrenatzailea, lehenbizko entrenatzailea, bigarren entrenatzailea, delegau, gero gaude 3 fisio, ze bakoitza badugu gure lana eta orden pixket banatzeko, ongi heldu zaigu, gero medikue, eta nutrizionista, eta prestatzaile fisiko bat. Delegoa dire 2, baina bat egoten da pixket kameratik atzekaldean. Itzalean, ez? Hoxe, itzalean. Hoi adibidez, bai bada normalean ikusten den ez den zerbait, ez? Ikusten dugu jokalariek, akaso entrenatzailea, eta bertze batzuk hor bankiloan eserita, baina ez dakigu zehazki edo nor diren, edo bai, eta gure lanare bai pixket izkute bezala ibiltzen da, baina gero gupatzen dugu gure granito de arena. Jokalari bakoitzean, eta azkenean denen artean ongi egiten badugu lan, azkenean emaitzak lortuko ditugu. Talde lana azkenean guztiz. Gaur egun, kirolari profesionalek geroz eta prestaketa fisiko eta mediko sofistikatuagoa dituzte, zer ikusi duzuzuk aldatu dela urte hauetan hasi zinenetik orain arte? Justo nik uste hori, azkenean leheno zen gero eta gehiago entrenatu gero eta hobe, eta orain pixket karga dosifikatzen da, banatzen da pixket astean zehar, edo egunean zehar adibidez, igual entrenamiento sobera latza baldin bada, igual erten digu, igual uni atrabarazko zaioz, veteranoa da, eta orduen igual hobekio deskansatzen badu pixke bat, eta orduen pixket horrelako gauzek. Igual personalizatuago? Bai, eta batzuten eskorain badugu, adibidez, monitorización de carga, ez dakit euskarazun hartzen den, eta beraiek entrenatu eta gero, saltzen dira aplikazio batean, eta jartzen dute zenolako intensidadia edo zenolako gogorra izan den entrenamendue, orden erten dute, super gogorra, behatzi bet. Orden horrek, entrenatzaileak eta prestatzaile fisioak ikusten du, eta biharamunean, atzo adibidez patu zuten hoi, eta gaur goizian, iratzari berriek, wellness deitzen zaiona da, nola egin duzuelo, estresatze baldin bazaude, mina baldin baduzu, fatiga, eta hori leheno, ni haitu naiz eskubaloina eta leheno gauz horiek ez ziren iten. Iten zenuen pixketze, ongi zaude edo nekatu, pixket badut mine, baina entrenatzen aldut. Eta jazta, horren pixket dago informatizatuago, nik uste. Informazio gehiago biltzen dela, ez bakarrik igual entrenamentukoa. Gauz beda informazio objektibo bat, hau dela, azkenean zupatzen duzu hoi, eta gero bertza gauz bet, da, zuk nolak usten duzun jokalari betze, igual erten datzu, entrenamendu arras gogorra izan dela, baina gero biharamunean iratzarri de ongi, eta kusten duzu entrenamenduen ongi dagoela, edo aldrebez. Edo igual nekatu edago biharamunean, orden
da pixket informazioa jaso eta informazio horrekin gauzek egin. Ez garela makinak. Pixket antolatu. Teknologiarekin ere antzeko zerbait gertatu da ez, gero eta teknologia gehiago sartu de, datuak errantuzu, GPS-ak erabiltzen dire batzutan, monitorizazioa erabiltzen da, ez alda errexago igual nasara sartzea, ez? Ze teknologia pila bat erabiltzen duzu. Gauzaiek gure kasuen gehiago erabiltzen ditu prestatzaile fisikoak. Guk ere bai ikusten ditugu, ze azkenian gauzoiek beraiek erantzuten dutenean, gauzoiek ere guri ematen dakute informazioa, baina adibidez gure kasuen GPS-ak, azkenean, izan nintzen la bomba, hau gauz guztiek izan bagintu, hoixen. Baina azkenean dirutza da. GPS horiek ez dire merkiak garesti dire, edo polar horiek, non ikusten du dire taupadak hoixen. Eta gauzan izan dire, gure kasuen GPS-ak ez ditugu. Bai badugu monitorizazio hau, eta listo. Batzuten ere bai, pixket harreman ona baldin baduzu jokalarekin eta harreman hola hurbiltasune, azkenean horrek ere laguntzen datzu honitze. Ulertzera eta zautzera jokalariek nolakoak diren. Eta hurbiltasun horrek igual monitorizazioaren beharra txikitzen du, ez zuzenekoa da monitorizazioa. Hoixen. Eta beraiek ere ikasi barra dute, zenbaki epatu barra duten. Hasiera batien batzen zuten, super gogorra, 10 bat, eta gero ikusten duzu, ez da izan horrelako entrenamendu. Eta orden beraiek ere ikasi barra dute. Eta orain, norbait berria iristen baldin badate aldera, adibidez, uzten zaio margen bat ikasteko hoi, edo zuzenean erraten zaio. 10 bat da ez dakizen bat, eta 0 bat da, edo zorteon, tori eta zorteon. Baina, gure kasuen ja taldea osatu dago, así que... Eta ja elkar zautzen duzue. Bai. Eta fisioa bera talde teknikoaren parte izatea, zer da zuretako? Nere bizie. Azkenean urte honitzkaki dut, eta nik beti erten dut, nire bi pasioak ziren eskubaloia eta fisioterapia. Eta ardain biek elkarturik daude. Eta niri eskepazten dut arrasongi. Batzuten txantxetan ibiltzen naiz, hemen dira, goititzen bagara sobalera ja utziko dut, gainera aurten ere 13. demoraldi edan ere zenbaki, ez dakizte, eta nire jokalei, ez, esperatu pixket. Badazpada ez erran hori sobera fuertea, ia beraiek aguantatu behar duten nire gabe, zu ez joateko. Hoi erten datetore baita bai, hori zen falta zena. Baina ez, nire arrasongi pasten dut. Eta badakit denbora pasten dutela kanpoan, azkenean, astebururo, orain, 3 fisio gaudenez, ez naiz ibiltzen astebururo, baino bai ibili naiz haunitz hemendik aratan dikunet, eta, nire kuadriakoak ertenaten, noiz torri bartzara, ez da ondora, eta ni, aldutenian. Kuadriakoak ere faltan sumatuko zaituzte, ez? Eta nik ere bai, baina batzuten lanak horreiten du. Eta lanera kontengatiak ere haunitz balio du. Bai, azkenean ikustu importanteana da. Bai, ordu haunitz sartzen dire lanian. Bai. Eta adibidez, lesio bat, edo zure lana hasten da lesioa hasten den momentuen, edo zure lana hasten da lehenago? Biek. Azkenean, hoberena da lesioi jokalari minez hartzea, baino normalean, importanteena da prebentzioa. Minoin hartu baino lehen, tratamenduak egin adibidez, entrenamiento batean, eske sumatzen dut izkioa, kargatu, masaje bat, eta biero hobek egonen zara, eta prebentzioko ariketak ere bai bialtzen dizkiegu. Baina bertzetan, azkenean karga honitz gainera pretemporadan gaude orain, eta karga honitz aidire jasotzen jokalariek, eta ordean lesioak izaten dire. Normalena muskularrak, orain badugu jokalari bet, lesio batekin ez, muskularra. Beretako ariketak, prestatzaile fisiokakin ere bai bieko, hiru fisioak eta prestatzaile fisiokoen artean, antolatzen dugu pixketa rekuperaketa, eta ariketak, eta hori. Baina bai, importantia da lehenagokoa. Entrenamentu ez den ikusten. Bai, prebentzioa importantia da, baina gero egia da, azkenean kompetizioak berak batuela arriskuek lesionatzeko. Bai, azkenean eskubaloiak, eske golpe honitza jasotzen ditugu. Asteburunten izan dugu 2 partido, triangular bat, 80. Bai, 40 minutokoak bakoitzak, eta izan zen, la guerra. Eta gero, badago zerbait kirolariek
gaizki egiten dutena lesionatu aitzinetik? Bueno, a ber, eske badire gure kasuen orain, bueno, eta ganden urtean ere bai, baditugu jokalari gazte haunitz. Eta orden beraiek ez dakite, pues, entrenamiento invisible hau arras importantia dela. Zorte hona daukagu, ze Javier Angulo dago gurekin, nutrizionista da, eta pues, txarla bat eman zien, itzaldi bet barkatu, eta pues, erakusteko ez. Pues, entrenamiento baino lehen hartu behar duzu hau jateko, eta gero pues, hau edan, eta gauzoiek, eta orden gauzoiek importantiak dire, eta ibarra dire. Eta hola, berriek datoztenak edo gaztiak heldu direnak ez, ikasten dute hasieratik. Gaztiak gehienez, jende helduek, veteranoa ja badakite ze ibarra duten. Azkenean urte honiz daramatzate kirol munduen eta badakite arras importantia dela gauza ekitea. Gazteak ez dakite, baina balda pixket ere bai ez zitu ezala, ez? Bai, gaztetasunaren gauzak, ez? Hoixen. Pixket ama bat bezala egoten ez batzuten, Intuzariketak entrenatu baino lehen, bai, Eli, ez batzut kusi, baina, Dizut erraten bai ama? Bai, batzuten bai, bama Eli irten dute bai. Baten bat. Eta suertatzen da batzutan kirolari bat erdiminez, eta baina lasai, ez da deus, pasatuko da, segitu behar dut. Badire bi puntu, bi estremo, ez dakit euskaraz norten da estremo. Bai, bi estremo, bale. Kejatzen direnak berehala, eta por si acaso, bai, eta ez direnak kejatzen. Eta, bai, eski hain ez pesatzen batia, baina ez dut errabiar noten. Oiek zuek ezagutuko dituzue ez, eta ja... Bai, eta nago bere gibeletik eten, zer mozate, ez, pixket mine baina ongi, baina tratatu gaixoa, azkenean, tratamenduak ez dire luzeak izaten, ze manso entrenatzen dugu, atxaldeko 8 10 arte, orden, amabortza 20 minutuko masajeak edo tratamentuak izaten dire, orden erte du, venga. Baina, igual behar amunian lana badu, eta goizia iratzari barra da, orden. Baina, egun barra naiz batzuekin, sokakin, hola, bengaturri tratatzera. Eta ez dire konstientez, ez ortea duten olako talde bat izatea, ez? Bai, konstientek dire, baina batzuten ere bai, nekatuak akitzen dute entrenamendu, eta nahi dutena da, etxera gan, afaldu, ze gozekin bukatzen dute, eta loin. Normal. Bihar amunian lanera gan behar baldin badute behintzat, ez? Bai. Ez da berdin profesionala hortan dedikatzen dena 100% edo profesionala baino bertze lan bat duena, ez? Bai, zen gehiago profesionala. Arra nahi dut, bakarrik hortara. Bakarrik hortara tortzen zirela, bazinen batzuk ikasten ez zirela, baina, gehienak bertzeak orain, sosa gutio behar da, eta, baina, tokatzen dena. Moldatu behar. Hoixen. Hala da, bizi bezala. Eta gero, lesio baten ondotik, zer da zailena? Gorputza bera fisikoki rekuperatzea edo jokalariek berriz ere bere buruarengan konfiantza izatea? Nik uste biek lotura daukate. Azkenean, fisikoki gaizki baldin bazaude, ze zara lesio bat izan duzu eta ez zara rekuperatu ongi, mentalki ere gaizki gomar zara, ze berak kusten du bere burue, ez dagoela leno bezala. Lesionatu baino lehen bezala. Orduen nik uste bien arteko zera da. Badago adibidez jokalaririk oraindik guztiz errekuperatu ez, eta jokatzeko nago, edo ez? Bai, baina gero guk solasten dugu entrenatzaileekin, eta artean dugu bire, dagoela, eta bai. Azkenean nik uste komunikazioa arras importantia dela, arlo guztietan. Eta kirol munduen, gero eta gehiago nik uste, eta artean artean dugu bire, hau aidea tratzen, igual minutu guti edo hasierako, adibidez, dago lesio batetik atratzen, igual hobeago da partidoko aintzineko partian jokatzea, ze berotu du eta horrela, gero baino. Ordean, entrenatzaileekin solasten dugu eta hartzen dugu denen artean pixket bai. Batzuten igual da, suposatu, igual dela jokalaririk onena. Bire, Eli, pibe, Josetxo, importa zait una kaka, jokatu barra du eta jokatu barra du. Ez zait importa gaizki dagoen edo ez dagoen ongi rekuperatu, beharra dugu. Ze nahiz eta hola egon, importantia da eta nabari de jokuen. Eta holakoak ere?
Ja, bueno, gehien manatzen duenak azkenean... Baina, bueno, guk ere bai, gure informazioa erten diogu, eta, bueno, gero, zuk erabaki. Azkenean, suposatu bat gaude azkeneko partido batean, goititzeko partido hortan, eta, joan, eske jokatu barra du. Osa, nahiz eta arrisko izan. Baina informazioa hor dago. Hoixen, informazioa beti. Badugu txat bat, guren artean, staff, bueno, delegauek ez daude, azkenean beraiek badute gauzekin. Bertzelan bat. Hoixe. Eta hor patzen dugu norekin egon garen, eta gauzoiek pixketoi komunikatzeko. Bueno, fisioterapiak pazientean gorputza lantzen du, baino kirolarian buruek ere garrantzia handie duela erran dugu, zenbateraino da importantea, mentalki ongi egotea? Pues nik uste, baino arlo guztietako, arras importantea da mentalki ongi egotea. Azkenean, ikusten da jende honitz depresioakin dagoela eta horrela, eta jokalarik ere bai, ez depresio, baino bai igual, justo orain erran dugune, azkenean lesionatu dire, eta nahi dute jokatu, eta orden gotin dire honitz denbora etxean, burue boltaka baten, eta arras importantea da. Ni egoten naizenean hor entrenamendutan, ni saiatzen nahi pixket, ni nahiko observadora naiz, eta orduen saiatzen naizenean ikusten dut nor dago ongi eta norrez. Orduen, naiz eta lesionatu egon edo ez, baina adibidez lesionatuekin galdetzen dira eta bezter moduz, eta beraiek ez dakit nire ikusten hautela ama bat ezala, ez dakit botikine da el confesionario de Gran Hermano, beraiek hor erten datzute gauzek, gauz batzuk erten aldiozu entrenatzaile eta bertza gauz batzuk ez, igual dire bere gauzeko barneko gauzek, eta ni saiatzen naiz laguntzen. Alden neurrien, ez? Bai. Batzuten ezin de, hortako badire psikologo deportiboak eta ez deportiboak, eta, nik uste mentalki arras importantea da, eta hori bai dela arlo bat, kirol munduen hauniz sartu dena. Zer leheno bakarrik okaten ziren, igual, los txalaus. Bai, baina arras gaizki egon behar zenuela, ez? Hoixen, garat gateko edo ez, edo gaten bat zinen, hau ganda psikologora, egonen da burutik gaizki, ez? Psikologoa eta psikiatra nahasi, ez? Hoxe, bai, eta ez, beharrezkoa da, azkenean, ni adibidez, fisio bezala laguntzen du pixkez gorputziari sendatzen, eta beraiek laguntzen dakute mentalki sendatzen, eta arras importantia da. Bai. Gero erran duzu, anaitasuna taldean zaudela ja duela urte batzuk, ze ikasten da hainbertze urte olako talde ezagun eta profesional batean lan iten? Lan egitea arras importantea dela. Azkenean horren atzetik, nire kasuen nahiko burugo gorra naiz, eta arata llegatzeko lan haunitzin barra dut. Azkenean, ari bai, neska naiz, eta gizonen munduko mailan nago, eta arras gustora, baina pixket hasiera batean bai gogorra izan zela nire buruekin, eta ikasi dut lanakin edo zein lekutera llegatzen altzarela. Aipatu duzu neskazarela eta ez dakit eremu maskulinizatu batean edo kirol maskulinoan lan iten duzu hori bai. Hasi zinenetik onak ikusi duzu desberdintasun, ez dakit neska gehiago daude edo ez dakit. Bai, ni hasi nintzenean nik uste 2 edo 3 ginauden fisio bezala. Azkenean zen ginauden lehenbizko mailan, eta nik uste 3 fisiola ginela. Eta orain gero eta gehiago gaude, baina oraindik nire ustez guti, baina Eta adibidez, emakumezkoen taldeetan, badaude neska gehiago fisio edo talde teknikoetan, edo bakarrik? Bai, nik uste entrenatzaile bezala, orain gero eta entrenatzaileen neska badirela, baina bai igual entrenatzaile munduen igual gehiago gizona badirela neskan artean. Baina gure arloan nik uste bai. Mutikoak ere bai, baina nik uste gutiago. Anaitasunaz gain, Nafarroko selekzioarekin ere aitu zara eta hasierak ere pilotari profesionalekin egintzen dituen Aspe enpresan. Eskubaloiaren eta pilotaren artean, badago desberdintasunik fisioterapiari dagokionez? Ez, azkenean, igual, erramaratzen igual ze gorputzen zen non hartzen duten mine. Pilotariek hauniz hartzen duten mine eskutan eta hola, baino gero, ere bai hartzen dute mine hanketan, sorbaldetan, azkenean nik uste
Naiz eta kirola desberdina izan, nahiko antzekoa da. Adibidez aurrelariek nahiko mugimendu hola zikzak bat bezala egiten dute, eta guk eskubaloian holako mugimenduak egiten ditugu. Bai, gu gure kasuen kontakto gehiago badugu, eta igual hartzen alduzu mine gantzarelakoz jaurtitzera eta golpe bat jaso duzulekoz. Baina, azkenean kirola bakoitzak baditu bere zonak, minartzeko zonak, baina, más o menos, pilota eta eskubaloien artean ikuste errango natzu antzeko parezido. Kontaktoak... Ba, ez, azkenean gure jokalerek ere bai eskutan behatzetan hausten dute zurrek, ez dutena izaten da, kai horiek ez, baina, nahiko, antzekoa bai. Espainiako Eskubaloi Federazioakin ere urteak eramaten duzu, eta Tokio 2020ko prestakuntzan ere egon zinen, naiz eta 21ean jokatu zen. Zer oroitzapen duzu esperientzia hartaz? Arrasona izan zen. Pisketola ez di Espainetan elitu nintzen, bakarrik antziren 3 fisio, Joko Olimpikotan gaten dire 16 jokalari, eta gero de staff teknikon ikuste 4 edo 5. Eta orduen, gantzuten bakarrik 3 fisio neska eta mutikoen artean, bat nesken taldean eta bertzea mutikon taldean, eta bertze bat biekin. Eta orduen, ni hiltu nintzen nahi kola... Eta hor... Baina, esperientzia arrasona izan zen. Bai, azkenean lan guzien, nola da, opari edo... Bai, eta prestakuntzan ere parte izan zarela, ez? Bai. Eta adibidez... Arro nago hortaz. Normal. Jende kopuru hori eramatearena beti daola edo pandemia garaia izan zelako da? Ez, beti. Eta gainera munduko eta Europako txapelketan Espainiako Federazioak erosten ditu gateko biletiak eta ozoiek ez, baina hortan da el COE, el Comité Olímpico Español. Orduan, karo, ez gaude bakarrik eskubaloia. Osa, bada judo, taekwondo, orduan pixket murriztu barra dituzte. Orduan beti dire, igual orain norbait ikusten dut, hartzen du, hori ez da hola, baina nik uste hori dela, lehen nola zen eta... Bai, nik uste betitiko gure kasuen 16 jokalari eta staff teknikoa ez dakitzen gaten aldiren. Eta, gaten aldire 18, baina igual 2 horiek kanpoan daude, osa, biatik kanpo. Baina, nik uste holako zerbait da, ez naiz horrein. Ez dugu hola dela konfirmatuko, hortxe utziko dugu. Olimpiar Jokoak bezalako hitz handi horren atzean, presio handi egoten da, nola kudeatzen da hori, taldean, barnean? Claro, eske ni nola ganintzen pixket laguntzeko, bertze fitxori laguntzeko, azkenean prestakuntza horretan nahiko lana da eta entrenatzen dute haunitz eta horiek, ni presio hori ez duen sumatu. Baina, kudeatu nik uste, estrategiak izan dituzte eta pixket buru, eske buru arras importantia da, eske pixket buru gogorra euki nik uste. Lehenago igual ematen zitzaion garrantzi gehiago fisikoki ongi egoteai ez, baina orain konturatzen nahi gara gehiago ze indarra duen. Bai. Eta Eslovakiako gizonezkoen selekzioan ere egon zara, fisio bezala. Zer moduzko esperientzia izan da? Mundiala. Arras ongi pastu nuen. Gauze da, beraien entrenatzailea zena, mengoa da, Iruñekoa, eta ni berakin egon naiz Nafarroako selekzioakin, eta ni beti erten egon, joni, menka, aber noiz gaten hau zuen, eta azkenean aizten epatu dugunez, azkenean ni neska naiz, eta horrelako herrialdetan nahiko matxistak dire, igual orain ez horren bertze, baina, bai. Eta neska bat sartzeko, hasiera batean zaila ez, baina justo izan zen aukera, eta aurrean deitu zateten, eta beldurren nintzen zen nik ingelesa ez dakit, orain naiz ikasten, eta orduan nintzen ikasten, zen ni frantsesa badakit gehiago, eta ikerten nola solasten dute beraiekin ulertzeko, baina azkenean ulertzen zara. Mobilakin, Googleekin, eta hau da, edo... Edo, kirolaren hizkuntza ere universala dela, ez, azkenean? Eta, ere bai bazirela, badire,
hiru jokalari erderaz badakitela, ze hemen biek jokatzen dute hemen, eta bertze bat jokatu izana da hemen, eta orduan horrek ere laguntzen du, eta bigarren entrenatzailea, ere bai Eslovakiakoa da, baino hemen jokatu zuen, eta orduan erderaz batzekien orden zen, bueno... Errexago, orduan. Mugikorra etzen nuen ukitu ere galdetzeko. Eta batzute, pues inglesak inola hasiera batean, nahiko indio, pain here, eta gero eta gehiago solasten dut hobekio, klasetan segitzen dut, eta... Bada ez bada, ez? Nordaki non bukatuko dut. Hoixen. Eta inglesa nik uste importantia dela, hizkuntzak importantia dire. Bai. Eta eliteko kirola zai gara, baina buelta gaitezen astapenetara, aurren eta gazteen kirolera bueltatuko gara, nola, ez dakit ikusteko aukera izan duzun edo nola aldatu da gazteen eta aurren kirola? Pues nik uste orain badela importantzia, mantendu dutela importantzia gehiago prestakuntza fisikoari. Eta hori arras importantia da, lehen horten zen ez, igual 16 urtekin edo 18 urtekin ezin pesaik min hartuko duzu eta bizkarreko mina izanen duzu eta ez ara ondituko, ez. Osea, indarra landu barra da, baino, bakoitzak bere adinean. Ez dakit, 13 urteko gazte bat ez du oitutuko 140 kilo. Baina arlo hortan ikuste hori nabari dela, eta nire konsultara tortzen diren jokalariek eta horrela, gazte jokalariek, nik erten diet. Igual importantia da, ze batzuten, talde guztietan eta klub guztietan ez dago sosik prestatzaile fisiko bat eukitzeko. Orduen, nik erten diet, zuk posible baduzu eta zure gurasoek baiezkoa matema datzute, zazi ez dakit norat, pixket gorputza lantzeko, ze horrek lagundu bardatzu inderra gehiago eukitzeko, gehiago saltatzeko, ez lesionatzeko. Azkenean lesionatzen altzara, baina, nik uste hori hau nitz aldatu dela. Lehen gaten ginen, kasi ez ginen ez da berotzen, eta luzatzen gutiago, eta jazta eta gaten ginen etxerat. Eta orain aldatu de. Eta nire ustez arras importantia da aldaketa hori. Prestakuntzan geroz eta gehiago sartzen gara, ez, orduan? Eta adibidez, lehiakortasunean, iduritzen zaizu geroz eta txikiagotan hasten direla lehiatzen? Edo berdin mantentzen da? Nik uste hori dela norberaren nolakoa den arabera. Azkenean batzuk bai lehiatzen dute, eta bertza batzuk, gaten dire, entrenatzera eta jokatzera, eta jazta, baina, igual bai, gero eta kompetizio gehiago gogorra bada, eta jokalarien nahi dute irabazi, eta, bai, ikuste bai ez. Eta uste duzu, garrantzitsue dela txikitatik animatzea lehiakorra izatera, edo txikitan adibidez entrenamentuak nola izan beharko ziren? Ez dakit, ongi pasatzea, edo gauza batzuk ikastea, edo... Oiek, biek nik uste ikasi, eta ongi pastea, disfrutatu barra dute. Azkenean, batzuten presio honitz nik uste jasotzen dutela gaur egungo gazteak, ze nahi dute, adibidez, futbol mailan Messi bat izan edo, eta nik uste presio hori ez dela ona. Bai, jakin barra dutela, orain zaude entrenatzen, eta irri batzuk botatzen altugu, baina gaude entrenatzen, ez? Seriotasune pixketa ere bai behar da. Baina, pixket ez dakit konpensatu, bromakin edo beraiek ere disfrutatzea, ez izatea joanin, ganbarra ez entrenatzera eta da esto, ez dakit, mil izango bazen bezala. Pixket, gero igual jubilileko maietan, igual, bai, serioago eta ongi pastu, baina serioago, baina alebine, benjaminek, infantilak, kadetiak, ez dakit. Ongi pasten badute, emaitzak jasoko dira. Hori da, seriotasuna ez, hartu entrenatzera joan behar delako eta bete behar delako hartu behar den konpromezue, ez? Baina gero lehiakortasuna iritsiko da. Irabazten baldin bada ongi, ez? Baina igual hemen, ez dakit galdera edo gurasoentzat izan daiteke, ez dakitzuk aurkikiekin tratatzen duzun gazteekin bai, baina adibidez, ikusten baduzu guraso bat, ez? Presioa sartzen diola bere seme edo alabari, zerbait erran behar zaio, presio gehiegi sartzen diolako, edo ez dakit, edo gaur egun igual ikusten da guraso desenter, nire semea Messi izango da, ez? Lehen Messi aipatu zuen, Messi izango da, egin behar du hau eta ez dakit zer, eta
Zagit, nola ikusten duzu? A ber, ni hasi nintzenean bai egon nintzela kanterakin, anetako kanterakin, eta ordean txik etortzen zirelaik, bere amakin edo gurasokin etortzen ziren, eta bai baziren batzuk, eske baute partido da arras importantea, eta nik beti erte nien. Osea, bai arras importantea, baina importantena da zure semiak edo alabak ongi sendatzea. Ez bada ongi sendatzen, gero lesio horrekin ibili behar da huertaka. Eta ez igual orain, igual hemendik urte batzutara sumatuko du minoi. Ongi ez duela sendatu, ez duelako sendatu. Eta, bueno, ni batzukin konfiantza badut, eta ezakit, beraiek ere nerekin konfiantza dute, nik uste saiatzen ez goxoa izaten beraiekin, txikekin eta gurasokin ere bai, eta batzuten igual, sobera, zer gauza ikusten diren, guraso nolakoa diren eta hola, bueno, ikusten dire, eta batzuten saiatzen naiz, bueno, baina, saiatzen naiz pixket, aurrei edo ertera, baina gurasok ere bai aitzeko, ez? Hora importanteana, ongi sendatu. Egin zazu ariketa hauek, ongi sendatzeko, eta gero, bire, justo adibidez, Espainiako txapelketa izaten dela, hemengo selekzioekin, Nafarroa, Euskadi eta hoi. Hori, nizke badut el CESA. Bueno, igual ez zara llegatzen. Baina eske igual gaten zara eta lesionatzen igual zaude orain aurkatileko minekin eta gaten zara, zu nahi duzuleko zurazkeneko zesa da eta hartzen duzu mine belaunean. Eta orduen bai, igual uzten duzu jokatzeari. Azkenean importantea da. Baina azkenean gurasoen mundue, batzuten ere bai, batzuten igual koordinatzaile teknikoak solasten du beraiekin edo entrenatzaileak, gure kasuen, ni nire kasuen tortzen direnean, ikusten badut, saiatzen ez pixket erten igual lasaitzeko eta hola, hitz honekin, baina normalean ez denez haunitz sartzen. Zure lana egin eta alik eta hobekien sendatu gaztetxoak. Bai, hoxe. Eta gero zure ustez, zer da kirol osasungarria? Hor neurtu daiteke partidoko minutuekin edo entrenamentuko minutuekin edo kargekin edo neurtu daiteke? Neurtzen alda, baina azkenean gure kasuen, oso osasungarri, ez da, komien artean, azkenean, bada jendia non bere gorputzen mina izan du. Orduen horrek, batzuten ongi sendatzen dute, sendatzen dire, baino horrek iten du igual gero eta mansuago minoiek sumatzea, ez dakit ongi ezki esplikatu nahi. Zerbait hor gelditzen dela, nahiz eta sendatu? Eta orduen sartzen da, eta kirola importantea da, eta gauza honitz baditu, baino bertzetan goi mailako kirol munduen pixket batzuten ailegatzen zara al extremo. Herriusko puntu hortan, nekatuenago, baina jokatu barra naiz, eta jokatu barra dut, eta azkenean, bai da osasungarri balore honitz jasotzen dituzu egiten duzunean, eta kirola itia arras importantea da gure gorputzerako, baina igual goi mailako hortan, ez dakit, adibidez, eske gaur nire jokalari nekatu egon barra direz, azkenean laugarren asteko temporadako laugarren astean gaude, orduen, baino entrenatu barra dute. Derrigorrez. Deskansoa importantea da, bai, descansatu barko zuten, baino. Eta beti ezin da ez, azkenean kompetizioak ere hori du, hasten denean, ritmo hori mantendu behar. Eta zure ibilbide luze eta oparo honi buruz solasian nahi garela, ez dakit baduzun anekdotaren bat orain arte, ez dakit kontatu ez duzuna edo hemen kontatzeko modukoa nahi baduzu. Ez dakit divertigarria edo harritu zintuena edo... Jo, ez dakit. Bai oroitzen naiz, baina ez da sin más. Lehenbizko aldie Espainiako selekzioekin nintzenean, urduri nintzen. Ni holakoa naiz, urduri patzen naiz, beti. Eta nintzen urduritasunekin eta hola, eta ni nintzen ohitue nire jokalarien besokin eta hankakin eta horrela, ez? Eta torri zen neska bat, eta bendaje bat egiteko. Inion kondona zen, eta inion bendajea eta zakizte, eta ongi, bai, ongi. Eta batean, pastu ziren bizpairu minuto, eta horri zen, eta Eli, nik uste sobera ez du dutela. Bazuen, besoa superraunpetu, moria, eta bai, moztu barra batzut. Eta moztu nien, eta jazta. Baina, da, pixketan edotan nik uste orduritasunengatik, eta segurazki baten bat izanen dutela, azkenean urte honitz dire, baina orain etzai bururatzen. Eta kaso bat ateratzen bada, gero bertzeak ere atzetik, ez? Bai.
Bueno, eta bukatzeko, Eli, fisioterapia, kirola eta osasuna ere zure bizitzako hiru zutabe izan dire, edo dire. Ze ikasi duzu urte hauetan guztietan kirolarien gorputzak zaintzen, eta zer errango zenioke kirola hasi nahi duen norbaiti, baina beranduegi dela pentsatzen duenari? A ber, Badaude bi edo hiru galdera hor. Bai, venga, errepikatu pau. Lehenbizikoarekin banaka egingo izkizu. Bai. Bueno, lehenbizikoa ze ikasi duzun kirolarien gorputzak zaintzen. Urte guzti hauetan. Arras importantea dela gure gorputza entzutea. Bai, ze batzuten, sumatzen dut molestia txiki bet. Bueno, a ber, ez da, molestia txiki bet sumatuta, Eli, jolin, gaizki nago, ez. Baina ikasten dute molestia hoi makurro gaten aldela, eta, bueno, ez dakit, nik uste ere bai, gure arloa arras importantea dela. Itzalean lan egiten dugun jendeak, jokalarien eta kirolarien arras importantea dela, beraien dako. Akitzeko, zer errango zenioke kirolain nahi duen norbaiti, baina berandu dela pentsatzen duenari? Ez da berandu. Ni orain nahi naiz ikasten, ja bukatu barra dut, por fin, behingoz, nutrizioa naiz ikasten, karrera, lau urtekoa da, ni bortzetan indut, eta jendeak ertan baina nahiz eta pasten zara, eta ez dakit, buru pixketola aktibo eukitzeko, ez dakit. Ustez ez dela, haibidez, bazen jokalari arrasona, kolakara bat itx, nik uste, 6 urtekin nola hasi zela eskubaloien munduen, eta orain gero lehenago hasten dire, baina gu adibidez, gu hasi ginen ameka urtekin, orain hasten dire 6-7 urtekin. Bueno, hasten atzara 6-7 urtekin, eta igual orduen gaztea zinela etzinu nola kirolan pensatzen, eta orain baituzu 15-16 urte, eta nahi duzu hasi, hasten atzara, zakit. Uste ez dagoela denborik. Inoiz ez dela berandu, eh? Hoixe. Mezu horrekin bukatuko dugu, mila esker Eli gurekin egoteagatik, eta ikusiko dugu datorren denboraldian jarraitzen duzun, asobalen zaudeten, mantentzen zareten eta ze gertatzen dela. Bale, esker mila unitziko bidatzeagatik. Mila esker zuri. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta berea esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Honaino gaurkoa, espero dugu zuen gustokoa izana, mila esker zuen arretagatik, eta hurrengora arte. Ongi izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.